noiz ezatu zenun, José Ramón? Paduran, ona bizitera etorren zenean. Saharatik etorre ginen, sei urte edo nipinean. Zue karria zu. Te la de por la noche. Zela berdizu zoik askatasunak entzen. Orduan zer? Nobiak bat nuen. Hemenik aldea egin behar zuela esan zioten. Ez dut edi anaiak zaretenik. Kontu zibili horrekin. Salaketa baja zu deu. Gazte bat ikusi omen du inguruan arrantzan. Ezin da, existitzen ez duen arrantzan. Oie, esto no es una biblioteca, ¿eh? Si quieres leer, ya sabes. ¡Vete, Marco! ¡Culo!